irratien usaina inguru guztietan. Agia jaro bat ikusten dut unean, burua pixua dut eta gelditu behar dut lotan. Hortxe zegoen atarian, nari pentsaketan, hau paraizu edo infernu izango lekela benetan. Agia jaro bat ikusten unean, ta bost batzuek ziotela kanpotik neure belahietan. Ongi etorri Hotel Californiara, toki xarmegarri, xarmegarria da. Gelasko dago Hotel Californian, ta urte guztia badago abian. Gizakia bihurria da, kotxe eder badauka, gizon txopolin mordo bat bere laguntzat dauzka. Danak dantzan ere kilorian, ura goxoa datan, batzuek oroitzeko arieta, beste kasteko plantan. Nagusiari deitu nion, aroa eskatu, hemen ardorik ez dagoela esan dorrundu. Ta bozek behiro diote ezin isiluz, oi hartzun bat bezala kanpotik, tani ezin lokartu. Ongi etorri Hotel Californiara, toki xarmegarri, xarmegarria da. Gelasko dago Hotel Californian, ta urte guztia badago abian. Miraiak plafonean, txampan gorria basoetan, gizarte honen presoa garela dio bere hitzetan. Gela nagusian biltzen dira, festa egin nahiean, gani eta kolpeak eman nahen baina, bestea ezin hiletan. Gogoratzen naizen azken gauza, irteten nindoala, hemendik irtera bilatzeko behar nuela. Lasai dio gauza indariak, paga dezakezu zorra, baina hemendik ezin zaitezke atera inola.